Haueko 11ak bost gutxi bana egin dute Zeltak eta Betisek Bigoko Balaidos futbol zelaian, Galizian eta honenbestez puntu banaketa izan da gogoratuko dugu. 6. Jardunaldiko norgehiagoka izan dela gaurkoa, baina bi taldeek UEFako txapelketak jokatuko dituztenez, aurreratu egin dute eta gaur jokatu dute. Gogoratuko dugu, batetik aurrekoan Zeltak Mallorcaren aurka, Mallorcan berdindu egin zuela bana, Betisek berriz etxean irabazi egin zion Alavesi 1-0 honenbestez. Zeltako Claudio Giraldez eta Betiseko Manuel Pellegrinik honako 11ako hauen aldeko apustua egin dute. Batetik Zeltak 3-4-2ko sistema ezarri du zelaian, Radu izan da atepean, atzealdean 3 erdiko atzelari, Javi Rodríguez izan da eskuinaldetik, Joel Lago erdialdetik eta Ristich ezkerraldetik, lauko lerroan zelai erdian Sotelo eta Ileix Moriba izan dira, eskuinaldetik Minguezak jokatu du, ezkerraldetik Hugo Alvarezek, eta goian eskuinaldetik Pablo Duran izan da, ezkerraldetik Suedeber, eta goian berriz Borja Iglesias sasoi batean Betisen aritutako jokalaria. Betisen aldetik berriz, Manuel Pellegrinik 4-2-1-eko sistema ezarri du zelaian, Álvaro Valles izan da atepean, debuta egin du sasoi batean Las Palmasen ibilitako atezainak, lauko lerroan atzealdean Bellerin izan da eskuinaldetik, Ricardo Rodríguez ezkerraldetik, Nathan eta Bartra atzealdearen erdialdean, Fornasek eta Altimirak osatu dute Euskarri bikoitza, erdipuntan Lo Celso izan da, eskuinetik Ruibal, ezkerretik Riquelme eta goian Kutxo Hernández, epailea Jesus Gil Manzano izan da, barrean laguntzaile González Fuertes izan du, eta oroar ongi eraman du, norgehiagoka ongi kudeatu du, barrerako ez dira jokaldi asko izan, bai behar bada protestaren bat edo beste izan dela, penaltiren bat edo beste, baina ez zait iruditu adierazteko modukoa izan denik bakar bat ere, eta ondorioz gaurkoan Gil Manzanok ongi kudeatu du Zelta eta Betisen arteko norgehiagoka hau esan bezala. Partida hasieran Betis ikusi dugu oso grina handiarekin, goian presio oso altua ezarriz, Altimira eta Fornals altuera ugari hartuz, eta aurreko jokalariak, bai Lo Celso, bai Riquelme, bai Ruibal, denak horroso altu, eta Zeltari berriz kosta egin zaio, hor gainera, zelai erdian ikusi ditu, Ileix Moriba eta Hugo Sotelo apur bat sartu nahian, baina Betisek ezartzen zuen presio horren ondorioz asko kosta zaie hor sartzea, eta egia esan lehendabiziko minutuetan Zeltari ikeragarri kosta zaio. Gerora baloia Betisek hartu du, Betis izan da apur bat partidaren aginte makia eraman duena une batzuetan, baina aukera garbirik sortu gabe eskuinaldetik saiatzen zen, Riquelmerekin, barkatu ezkerraldetik, eskuinaldetik Ruibal, erdian Lo Celso izan da behar bada gaur gehien nabarmendu behar den jokalaria, hor bera saiatu baita baloia zelai erdia baino apur bat aurreratuago hartzen eta jokoa nola baitean aurrera eramaten, baina lehen zatian egia esan eraginkortasun gutxirekin ikusi ditu bi taldeak, egia esan normala da, eta bai Zeltari eta bai Betisi pilatu egingo zaie, logikoki egutegia, biek ala biek UEFan jokatu beharko dute, eta horrek badakigu zer dakarren UEFan jokatzeak 3 egunean behin partida, eta gainera partida hau ere aurreratu egin diete, beraz beste asko baino lehenago hasi dira dinamika honetan, eta abuztuan gaude oraindik ere, hilabete eskas daramate denboraldia prestatzen bi taldeek, eta normala da behar bada denboraldiaren fase honetan ez, partida hauetan esate baterako oraindik ere ritmoa baxuagoa izatea, eta gerora aipatuko dugun bezala karga fisikoak ere gehiago izatea. Kontua kontu, minutuak aurrera joan ala partidan parekotasuna zen nagusi, baina 45. minutuan Giovanni Lo Celsok sekulako erdirak eta ipini eta Mar Bartrak buruz maisuki egin du lehen gola, nagusitasun handiz irabazi dio goitik Zeltako atzealdeari, eta ondorioz usna
atxeen aldira usna joango zirela pentsatzen zutenean, Mar Bartrak hori hautsi eta Betisentzat huts eta batekoa ezarri du atzelari Kataluniarrak, beste behin ere Betisen, beste urte betez, Betisen garrantzitsua izango denak, iriki du, beraz, markagailua eta horren ostean jada lehen zatia amaitu da, eta bigarren zatian Suedeberg kendu eta Javi Rueda atera du, Suedebergek esan dugu ez, lehen zatian behar bada Betis izan dela erasoan eta gehien agertu den taldea, Zeltak ezer gutxi erakutsi du erasoan, Kamut Xamar ibili dira, eta Javi Ruedaren irteerak erabat irauli du taldea, esan eskuinalde horretatik, aurrekoan ere Mallorcan berak egin zuen gola, naiz eta azkenerako Bigoko taldeak ez zuen irabazterik izan, baina hor eskuinaldetik Javi Ruedak sekulako partida egin zuen, eta gaurkoan ere alaxe egin du, atera denetik, denbora guztian vertikaltasun handia erakutsiz, eta Betiseko ezkerralde horri, Ricardo Rodríguezi, uste ugari sortuz ikusi dugu Javi Rueda, Andaluziarra, eta, 57. minutuan, hau behartzuen Zeltak, kolpe gogorra izan da, ziur aski gola hain berandu sartzea, eta behar bada Giraldez ere haserre izango zen, logikoa den moduan azkenean, azken minutura arte, kontzentrazioa ezin izan baitu mantendu Bigoko taldeak, baina hala ere, bigarren zatia ezin hobe hasi du eta 57. minutuan, Hugo Alvarezek hankatartetik pasazaio baloia Álvaro Baiesi esango nuke zerbait gehiago ere egin zezakeela Betiseko atezainak, eta ikusiko dugu ea Betisen bai zaleen artean, bai prentsaren artean, zenolako erreakzio izaten duen honek, badakigulako Pellegrinik bigarren lagun artekoan jada fitxatu berri zuen Pau López ipini zuela zelaian Álvaro Baiesen ordez, horrekin esan nahi zuen behar bada Álvaro Baiesengan konfiantza handirik ere ez zuela Argentinarrak, eta gerora gainera lehen bi jardunaldietan Pau López izan da, bietan, batean Elcheren aurka bai gola jaso zuen, baina bestean atea hutsean utzi zuen, gaurkoan hankatartetik pasazaio egia da jokalari trafiko ikeragarria zegoela aurrean, sekulako nasmasa zen hor aurrean, baina zerbait gehiago ere egin zezaken, eta behar bada kritikak ere entzun beharko ditu Álvaro Baiesek, eta esan ez da bat ere egoera erraza harentzat. Honen ondorioz, Zeltak nabarmen gora egin du Betis atzean sartu arte, eta gainera 52. minutuan Ruibalek ezinbestean utzi behar izan du zelaia, Pablo García atera da Ruibalek partida hobeak ikusi izkiogu lehen partidan, esaterako gola egin zuen, baina azken partida hauetan ez du oso fin ikusi aurrelari, Betiseko aurrelaria, eta gaurkoan ere ez da asko agertu, Riquelmeren egaletik askoz ere gehiago erasotu duela Betisek, eta bere ordez Pablo García atera da honek ere partida egin batean irauli du, hau ezkerra da, beste kalitate bateko jokalaria, askoz ere gehiago izkin egiten duena, eta benetan bere aldaketa nabaritu da, berriz ere Betisen erasoak gidatu du, berriz ere Betis erasoan eraginkorrago izaten hasi da, naiz eta ez dituen aukera garbiak sortu, eta Zeltak ere bere ala mugitu behar izan du aulkia, kasu honetan dominatzen ari ziren, baina egia da atzealde horretan oreka mantendu nahi zuela, horren ondorioz Ristich kendu eta Marcos Alonso zelairatu du, Ristichek, partida ona egin du, behar bada kornerrean hor kontzentrazio falta horren biktimetako bat, edo erantzuleetako bat ere bera izan da Ristich, baina irten denean, gerora Marcos Alonso bestelako lanak izan ditu, eta behar bada horregatik ere atera du, Claudio Giraldezek Marcos Alonso, hau da, baloi irtera hobea du, Alonsok hor ere Zeltak behar zuen ez, atzelariak eta apur bat atzealdeko lerrori apur bat gehiago aurreratu, eta Betisi presio altuagoa egin, eta baloia ateratzeko zailtasun handiagoak ezartzea, eta lortu du egin batean, hortikan aurrera Betis zalantza handi xamarrekin
ikusi dugu, Pellegrini zer egin etzekiela, eta 77. minutuan, Borja Iglesias kendu eta Ferran Jugla atera da. Borjak ere, lana egin du, ezin esan ez denik saiatu, leku guztietan ikusi dugu, bai egalera botatzen, bere fisikoa aprobetxatuz, eta Ferran Jugla irten denean, izan ditu aukerak, desberdintasuna markatu ditu, baina azkenengo, zehaztasun hori falta izan zaio. Minutuak aurrera joan ala gainera aukera garbi bat izan du, Ferran Juglak hor buruz Baiesek geratu duena, nik uste hori ala ere jokoz kanpo adieraziko zukeela golean amaitu izan balitz Gil Manzanok, eta 72. minutuan aldaketa bikoitza egin dute bi taldeek, Hugo Alvarez eta Duran atera dira Zeltaren aldetik, Hugo Alvarez gutxi ikusi du, egia esan Minguezaren aldetik askoz ere gehiago jokatu du Zeltak, egia da sakontasuna falta izan zaiola gaurkoan Hugo Alvarezi, eta Pablo Duranek, lehen zatian izan du, aukera garbiren bat edo beste, bigarrenean apur bat desagertuxeago ikusi dugu, eta haze bi jokalari irten diren, Brian Zaragoza eta Iago Aspas. Esperantza handiak daude jarrita, Brian Zaragoza batez ere, Zeltaren aldetik, ia esan joan den sasoian Osasunan denboraldi bikaina egin zuen gaurkoan, aukeraren bat edo beste izan du, baina orokorrean ez ditu desberdintasunak asko markatu edo ez da nabarmen geratu ez bera zelairatu dela, eta Iago Aspas, zer esan ez, Moañako izarraz, benetan Zeltan instituzio bada, ikur bada, eta gaur ere saiatu da, baina ez da nahikoa izan bere saiakera hori, eta Altimira eta Kutxo atera dira, Betisen aldetik Altimira ikusten da hor Joni Cardoso ordezkatzen ari da urtengo denboraldian, badakigu oso zaila izango dela ura ordezkatzea, baina gaurkoan ere partida ona egin du, hor Zeltak presionatu duenean, ez du inolako arazorik izan erdialde horretan sartu eta Betis zentzua eman eta baloia mantentzeko, eta Kutxok berriz, gaur ez du bere una izan, egia ez zaizkiola baloia asko iritsi, baina jokoan oso gutxi parte hartu du, eta Valentin Gomez eta Tximi Abila atera ditu, kasu honetan Tximi ipini da hor punta moduan, Valentin Gomez berriz Altimiraren leku horreta, baina egia da erasora joan nahi izan duela horre Pellegrinik ere, bazekien partida hautsia zela, edozeinek eramantzezakeela, eta Rikelme ere kendu du Bakambu ateratzeko, beraz hor ikusten da, Rikelme o Bakambu ipini da puntan, Tximi Rikelmeren aldean, eta Rikelmek, gaur egia da Betisen erasoan Lotxelsorekin batera bera izan dela, arrisku gehien sortu duena, orokorrean vertikaltasun gutxirekin ikusi dugu, Zeltako atzealdeari ere ez dizkio burua uste asko eman, eta beraz Rikelmek ere ez du ere una izan, eta azkenerako hortxe amaitu da partida, 80. minutuan Lotxelso kendu eta Dani Perez atera du, Dani Perezek egia da geratu zaizkion 5 minutu horietan debutaria zela jakinda eta hori kontuan izanik, erakutsi ditu ez, gauzatxoak, nortasuna erakutsi du, uste Pellegrinik hori esan diola, gainera Zelta oso larri zebilen azken minutuetan fisikoki, Joel Lago eta Hugo Sotelo biak alabiak behartuta zeuden zelaian, jada aldaketak amaituak, agortuak baitzituen Giraldezek, baina ala ere grin handia erakutsi dute, Betisek ere nik uste geixeago estutu behar zukeela, Zeltak estutu azkenerako, Zeltaren zelaian amaitu da partida, baina bana nik uste emaitza justua izan dela, biek alabiek izan dituzte euren aukerak, izan dituzte euren uneak, eta orain, sekulako maratoia datorkie bitaldei, sekulako maldatzarrak igo beharko dituzte, preste egongote dira, ez ikusiko dugu une honetan behintzat, sailkapenean, Zelta 13. postuan da 2 punturekin, Betis berriz, 5 punturekin 6. da. Gogoratu, Zeltak bat, Betisek bat, Balaidosen.